listening to the sound of my tears. Turn around. Every now and then I get a little bit nervous with the rest of these years. Eklipseaz hitz egin gabe, ez gara joango gaurkoan, baina badakizu Euskal Herrian bestelakoa izan dugu lainoak eguzkia estaltzen duten ekoa tira. Umore azidoa alde batera utzita, badakizu eguzki eklipsea mundu mailan albiste izan dela eta estatu batuetan ohiko moduan, ezakit musika tartean Hollywoodeko ikutua, honekin utziko zaituztegu gaurkoz, baina argi bihar hemen izango gaituzuela. Hauteskunde kanpainan segitzen dugu, bihar Eusko Alderdi Jeltzalearen txanda izango da hemen kolpez kolpe antenatikaten. Gabon. Then I see the look in your eyes. Turn around, bright eyes. Every now and then I fall apart. Turn around, bright eyes. Every now and then I fall apart. And I need you now tonight. And I need you more than ever. And if you only hold me tight, we'll be holding on forever. I can do, total eclipse of the heart. Total eclipse of the heart. Bright eyes. Turn around. Turn around. Bright eyes. Total eclipse of the heart. Itxiute Arrantza lehendakariaren hilkapera eta aieta egin dute arratsaldeko 7:00. Ajurianeko hilkaperatik 100 pertsona igaro dira goizean, erakundeetako eta alderdi politikoetako ordezkariak ez ezik, baita herritar anonimoak ere. Eta bi sententziak baliogabetu egin dituzte Pasaiako udalak kale garbitzaile lanpostuetarako jarritako euskara eskakizunak. Beste bi sententziaren berri eman du gaur Euskalgintzaren Kontseiluak. Donostiako administrazioarekiko auzien 2. eta 3. epaitegiek bi epai eman dituzte baliorik gabe uzteko gutxieneko euskara mailaren eskakizuna. Pasaiako udalak 2023an kale garbitzaileen lanpostuak egokortzeko egindako deialdian. Hain zuzen 2015an 15 lanpostutarako baldintza gisa jarri zuten euskaraz B1 maila izatea. Alabaina, epaien arabera diskriminatzailea da euskara eskakizun hori, argudiatzen baita urratu egiten dela lanpostu publikoetara baldintza beretan iristeko oinarrizko eskubidea. Gabarrak ostegunean egingo du Bilboko portutik udaletxerako bidea, baina jokalariek bart gauean hasi zituzten ospakizunak. Atletikeko gizonezkoen lehen taldeko jokalariek inoiz ikusi gabeko ospakizuna antolatu zuten Bilboko kaleetan. Elkarrekin afaldu ondoren Asier Villalibre jokalaria kide den sakatu elektrotxarangarekin kalejira egin zuten Bilboko kaleetan gauean. Kalejirak baina izan du bere bestondo administratiboa ere ertzaintzak txosten ireki baitie lau jokalariri jakinarazi gabeko bilkura bat egiteagatik. Salaketak aurrera egiten badu 100 eta 600 euro arteko isunak jaso ditzakete.
Asteazken goiz honetan jakinarazi dute Donostiako 11. adarra saria Errobi taldeko lapurtarrak jasoko dutela. Ekainaren 21 egingo dute ospakizun kontzertua Victoria Eugenian. Taldea sortu zenetik 50 urte bete dira aurtengoan eta egindako ibilbidearen errekonozimendua egina izan diote sariarekin. Gabon guztioi, Jose Antonio Ardantza lehendakari ohiaren agur eguna dugu gaurkoa. Ordezkaritza politiko instituzional eta sozial zabalak agurtu du Ardantza goizaldean hilkaperan. Jose Antonio Ardantza Eusko Jaurlaritzako lehendakariari azken agurra eman zaio gaur goizean Ajurianean jarritako hilkaperan. Inigo Urkullu lehendakariak eta Ardantzaren familiak segizioaren harrera hartu dute 10 gutxiak aldera. Ertzaitzaren musika bandak Euskal Autonomia Erkidegoko ereserkia jotzen zuelarik. Lagunak, erakundeetako ordezkariak, alderdi politikoetako arduradunak eta EAJko kideak izan dira ekitaldira heldu direnak. Ardantza lehendakariaren ibilbidea gogoratu eta omendu egin dute bere hurbilekoak zirenak. Guretzat Ardantza lehendakaria adibide izan da, bere ondarea, bere legatua eta bere ibilbidea daukagu momentu honetan oratzeko eta momentu latz honetan etorkizunari begira, baikor begiratzeko berak egiten zuen moduan. Ardantzaren gobernu kide izan zen Ignacio Oliveri hezkuntza sailburuak lehendakariaren izaera bateratzailea eta bakegilea azpimarratu du honen bereizgarri nagusi moduan. Hola, berezi ditu nahi baldin badu lehendakariarena, nik usten dut merito handia izan zuela, garai zaila haietan, zen eta oso zailak ziren, lortu ahal izatea partio desberdinen arteko da nolabait adostasunak lortu izatea. Hilkapera eguerdian itxi dute eta Ardantza lehendakariaren hileta bere jaioterria zen Elorrion izango da. Eta Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabako hauteskunde kanpainari begira aurrera egiten du kanpainak eta hautagaiek euren programetako proposamen nagusiak aurkeztu dituzte gaurkoan ere. Autogobernua, mugikortasuna eta osakidetza dira 6. eguneko gai nagusiak. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan apiriaren 21 ia 1.800.000 hauteslek botoa emateko eskubidea izango dute. Horietatik 83.000 inguru Espainiako estatutik kanpo bizi dira eta 75.000 gazte baino gehiago dira Gasteizko parlamenturako hauteskundeetan lehen aldiz botoa eman ahal izango dutenak. Boto emaile berriak zentzuaren 100% dira, hala ere parte hartzea gero eta txikiagoa da. 2012an 164koa izan zen, 2016an 162koa eta 2020ko uztailaren pandemia garaian berriz 153koa. 100 horretan sartuta dago posta bidezko botoa 107ko zifra errekorra izan baitzen. Jakin beharra dago, halaber 2001an ere izan zela parte hartze handiena orain arte 179arekin. Baina nola banatzen dira parlamentariak? Hauteskunde barrutiak bat datoz herrialdeekin, kasu honetan 3 dira, Bizkaia, Gipuzkoa eta Araba, eta bakoitzak 25 parlamentari ditu. Kontuan hartu behar da ere, parlamentarien kopurua ez datorrela bat proportzioan biztanle kopuruarekin. Alegia, arabarrak bizkaitarrak baino 3 aldiz gutxiago badira ere, ordezkaritza bera dute parlamentuan, 25 aulki. Beste modu batera esan da, Araban, Bizkaian baino 3 aldiz boto gutxiago behar dira parlamentari bat lortzeko. Zerrendak itxiak dira, hau da ezin dira parlamentariak izenen bidez aukeratu. Alderdi bakoitzak aurkeztutako zerrenda osoari ematen zaio botoa. Eta alderdi bakoitza dont metodoaren bidez esleitzen da, zeinak gehiengo egonkorraren alde egiten duen. Arreta handia jarri behar zaio hauteskunde ezia deritzonari. Ordezkaritza lortzeko hauteskunden legeak dio, hautagai zerrenda bakoitzak hauteskunde barruti horretako botoen 3% gainditu behar duela. Milaka boto izan arren 3% iristen ez bada ez da ordezkaritzarek lortzen.
astea egindu kanpainak eta hautagaiek euren mezuak helarazten jarraitzen dute. Burujabetzan eta autogobernuan jauzia ematea nahi du EH Bilduk. Arkaitz Rodríguez Gipuzkoako hautagaia Gernikan izan da. Gure herriak, gure herriaren parte honek, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoak behar du jauzi bat autogobernuan, jauzi bat burujabetzan, jauzi bat estatus politikoari dagokionean, baldin eta izango badituen aski tresna, aski bitarteko, herri gisa, baina baita gizarte gisa ere, parez pare ditugun erronkei erantzun eraginkor bat eman alizateko. Bestalde, gauza jakina da, autogobernua, burujabetza, ongizatearen sinonimo dela, eta beraz, zenbat eta autogobernu gehiago, zenbat eta burujabetza handiagoa, orduan eta ongizate handiagoa izango dugula. Ardantza lehendakariaren hileta elizkizuna dela eta bertan bera utzi ditu Eusko Alderdi Jeltzaleak kanpainako ekitaldiak, Alderdi Sozialistak bere aldetik garraio publiko eraginkor, iraunkor eta egituratzailearen aldeko apustu egin du Bilbon, eta Bilboko metroaren 4. linea izan du hizpide Eneko Andueza lehendakari gaiak. 4. linea eraiki nahi dugu Moiuan zehar. Zintzoki sineste dugu proiektu hontan. Auzotarren eskaera historiko bati erantzuten diona. Eta Alderdi Jeltzaleak defendatzen duena baino azkarragoa, logikoagoa eta pertsona gehiagorentzat onuragarrisa dena. Elkarrekin Podemosek hitzeman du 110 igoko duela aurrekontua trantsizio digitalari aurre egiteko eta Sumarrek politika feministak eta berdintasun politikak bultzatuko ditu Gasteizko legebiltzarretik. Orduan, genero ikuspegia ere bai ezinbestekoa da baita ere digitalizazioan eta trantsizio digital honetan. Genero ikuspegia txertatuko dugu, hori da gure apustua ere bai, inor atzean ez uzteko eta hain zuzen ere emakumeak atzean ez uzteko. Hizkuntza eskakizun barik, Osakidetzako plantilla egonkortu nahi du Alderdi Popularrak. Gasteizen egin du agerraldia Javier de Andresek. Nosotros creemos que lo que se tiene que hacer es consolidar la plaza de los profesionales de Osakidetza sin exigencias lingüísticas ideológicas que les impidan acceder con estabilidad a su trabajo. Que se valore la cualificación profesional por encima de cuestiones identitarias. Gasteiz Euskadiko motorra izan behar dela adierazi du EAJko lehendakaregaia den Imanol Pradalesek. Arabako hiriburuan osasun baliabide berriak irekitzea edota Forondako aireportua indarberritzea agindu du hiriaren izaera industriala eta berritzailea azpimarratzearekin batera jada ezagunak diren hainbat proiektu gogoraraziz. Kultura, historia eta memoria. Printzipal antzokia handitu eta hobetuko dugu. Martxoak 3 memorial berria egingo dugu. Nazioarteko erreferentziazko ekitaldiak Gasteizera hurbilduko eta karriko ditugu, eta hiriburuaren jarduera kulturalak indartuko ditugu. Euskal Herria Bilduk bere aldetik etxebizitza duin eta lorgarria bermatzeko beharra azpimarratu du Gasteizen. Etxebizitzaren afera larrialdi egoeran dagoela adieraziz. Agurainen bestetik herritartasunak aldaketa politikoa nahi duela adierazi zuen Arnaldo Otegik. EH Bildu horretarako lana egingo duela aginduz. Herritar guztiei aitortu behar zaie etxebizitza egoki, duin eta eskuragarri bat izateko eskubidea. Eta botere publikoen bete beharra da esku hartzea, eskubide hori gauzatu alizateko eskura dituzten tresna eta neurri guztiekin. Eta gu gauzak aldatzeko proposamen bat daukagu. Ez gu bakarrik guztiekin, baina beti ere herri mandatu hori nolabait ere ipar orratz bezala edukita. Etxebizitzaz aritu dira ere PSeko hautagaiek. Langraizokan egindako ekitaldian, Gazteei zuzendutako babestutako etxebizitza publikoa 150 arte handituko dutela adierazi du Arabako zerrendaburuak Aroa Giletek. Zentzu berean mugikortasunaren inguruko baliabideak sustatzea agindu du ere. Los socialistas ya estamos trabajando en la conexión con el servicio de cercanías en los municipios alaveses, entre ellos y con la capital. Además, queremos seguir conectando estos pueblos más allá de sus fronteras. Por ello, los socialistas vamos a fomentar el desarrollo de un nuevo servicio de cercanías entre Altsasu y Miranda. PPek bere aldetik Osakidetzaren egoerari buruz hitz egin du. Herritarren kezka nagusia dela adierazi dute, Arabako kasuan zehazki osasun zerbitzuak egoera larrian daudela baieztatuz. Azken urteetan itxi diren hainbat zerbitzu berrirekiko direla adierazi du Laura Garridok. Gasteizen gaudenez, eskatzen dugu San Martinen pak irekitzea
eta hemen Santiagoko larrialdiak ere irekitzera. Hauek dira gure proposamenak, lehen ez egoen arazo batean, orain arazo bata, eta hori izan da Eusko Alderdi Jeltzalearen eta Alderdi Sozialistaren kudeak eta guzti txarra izan delako. Klima aldaketarekin kezkatuta agertu da Elkarrekin Podemoseko Arabako zerrendaburua den Juantxo López de Uralde. Eusko Jaurlaritzak Gasteizko mendietako babes eremua 5.000 hektareetara handitzearen erabakia kritikatu du, eskasa dela adieraziz. Bide beretik, Eusko Legebiltzarrak onartutako klima aldaketaren legea ere motz geratzen dela baieztatu du. Egia da, Eusko Legebiltzarrak klima aldaketaren legea onartu zuela legegintza itxi baino lehen. Baina lege honek ez du inola eztabaida izten, hainbat arrazoiengatik. Lehena, legea ez da nahikoa. Argi eta garbi, ambiziorik gabekoa eta eskuz prestatua dagoela. Oligopolio energetikoa. Garraio publikoan zentratu dira Sumarreko hautagaiek. Doakotasunaren aurrera egitea defendatu du Arabako zerrendaburua den Jon Hernandezek. Araba jasangarri eta irisgarriago bat lortzeko helburuarekin. Zentzu berean, Altsasu eta Miranda bitarteko korridorearen beharra azpimarratu du. Garraio publiko kolektiboaren aldeko apustu irmoa egingo dugu, funtsezko zerbitzu publiko gisa pertsonen mugikortasuna bermatzeko, auto partikularraren gehiegizko erabileraren ingurumen inpaktua murriztuz eta baita jendearen ekonomia arintzeko behartzeko neurri gisa ere. Edabidetan ere izan dira politikariak esaterako naiz irratian egunez egun alderdi desberdinetako bozeramaile bat ari dira elkarrizketatzen, gaurkoan EH Bilduko Ima Garrastatxu izan da irratian. Entzun. Kanpainan gaude, eta importantiena da, data hori, kasu honetan apirilaren 21. Gero ikusiko dugu handik aurrera segertatuko den, baina bagabizia komentatzen, ni uste dut danok foro guztietan, ez da izango eserria berdina. Apirilaren 22an gauzak aldatuko dira, panorama guztiz ezberdina izango da, eta aldaketa hasi da. Hori esan duan bezala nabarmena da, hor dau gizarte artean nabaritzen ari da, danok ni uste dut onartu dugu hori, eta gero emongo diren, 21 emongo diren emaitzaren ostien, emongo diren paktuak edo harremanak seguru bebai ezberdinak izango direla. Momentuz, beti, epea izango da apirilaren 21, eta handik aurrera, esan dudana, aldaketa etorriko da, eta ikusiko dugu, apirilaren 22tik aurrera, gobernu posibleak egongo dira. Eta bai esango dizut, etorten ja burura gauza bat Pradalesek esan zuena, gutaz, gustatzen zaizkigula las pamplonadas. Ni esaten dizut, Iruñeko modelo da gustatzen zaiguna. Bera esaten dauen Pamplona, gu Iruña. Eta Iruñako modelo albadugu ekarri hiru herrialde honetara, posik egongo gara. Mas pamplonadas eta gobernu esklusioa bakarri daukatena guri esklusioa egitea gitxiago. Guretzat gobernuak gobernatzen dutenak herriarentzat. Ez batzuei kanpoan izteko Durangon, Gipuzkoan, Gasteizen egin duten bezala. Aldaketa eta mas pamplonadas hori esek dira Inma Garrastatxu EH Bilduko bozeramaileak nabarmentzeko hitzak. Hauteskundekin segika, azken berrien arabera, Korreosek egun bulego irekiko ditu larun batean, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan posta bidezko botoa errazteko. Gogoan izan, bihar osteguna amaituko dela posta bidezko botoa eskatzeko epea.
Osakidetzaren inguruan hitz egin duten bat alderdik hauteskunde hauetan, baina Araba, Bizkaia eta Gipuzkoaz gain, Nafarroan ere kezka azaldu da Osasun Publikoko departamentuan. Azken berrien arabera osasun bideak hitzordura joaten ez diren nafarrak erregistrotik aterako dituztela jakinarazi du itxaron zerrenda luzeei aurre egiteko. Osasun bidea Nafarroko osasun zerbitzuak foru komunitateko osasun publikoko sareko zentro guztietan ezarri du itxaron zerrendak kudeatzeko araudi berria, erabiltzaileak justifikatu gabe huts egindako hitzorduen kopurua murrizteko eta hitzorduak bertan behera uzteko, eta beraz itxaron zerrendak arintzeko. Fernando Domínguez osasuneko kontseilariak Nafarroko Parlamentuko osasun batzordean egindako itxaron zerrendei buruzko agerraldia egin du. 2024ko lehen hiruhilekoko datuen hala nola 100% horien arabera eta zenbat espenari jarraiki ustekabeak edo ahazteak direla eta osasun publikoan 15.300 hitzordu inguru galdu dira aurtengo urtarriletik martxora bitartean. Ezeztapen tasa eta huts egindako tasa horiek murrizteko asmoz, itxaron zerrendak kudeatzeko araudi berri bat prestatu da. Hala, hitzordura huts egin eta sistemarekin komunikatzen ez diren erabiltzaileak itxaron zerrendatik aterako dira eta bermelegerako eskubidea galduko dute. Osasun departamentutik pazientei gogorarazten zaie osasun karpetan utzi dezaketela bertan berazita. Beraz, erabiltzaile orori eskatzen zaie egiaztatzeko beren helbidea zuzena dela osasun karpetako erabiltzaileen datuak atalean, webgunetik, aplikaziotik edota osasunbideko edozein hitzordura egingo duten hurrengo bisitan. Politika gaietan segiz, baldintzapeko askatasuna eman diote Iker Olabarrieta preso bilbotarrari. 19 urte zeramatzan kartzelan Olabarrietak eta abendutik 3. graduarekin. Nafarroara bueltan, Nafarroako EH Bilduk alegazioak aurkeztu ditu erdizko meategi proiektuaren aurka. Adi. EH Bildu Nafarroa talde parlamentarioak Magnesitas Navarrasek Artesia galdean magnesita ustiatzeko duen proiektuaren onarpena bertan bera uzteko eskatu du. Talde subiranistak iritzi dio udalaz gaindiko eragineko sektore proiektu gisa udal autonomiaren printzipio urratzen duela proiektuak eta erdiz inguruko balio ekologikoak eta paisaia balioak galtzea eta naturagune babestu baten osotasunari eragin dezakeela. Adolfo Araiz parlamentarioak alegazioak aurkeztu dizkio proiektuari gaur goizean Fernando Ambustegi Baztango alkatearekin batera. Proiektu honek ez du babesten landaremua, ez herri komunalak, ez ganaderia estensiboa, ez da, eta batez ere honetan azpimarratu nahi dugu gure mezua, Baztanen borontatea. Baztanen herritarren borontatea ez du errespetatzen. Zentzu horretan, Fernando Ambustegi Baztango alkateak gogorarazi du Baztango udalak eta batzarrak uko egin diotela proiektuaren tramitazioari, mozio banaren bidez. Eta Nafarroko gobernuak hoi guztia deuseztatu nahi du. Deuseztatu nahi du, 50 familia hoien lana, bizibidea, eta deuseztatu nahi du mendez mende zaindutako, landutako lur hori. Gainera, zer eta Baztandarren bizkar, doike, baino herri lurrak, Baztandar guztienak diren komunalak, enpresa multinazional baten esku utziz. Eta hau, gainera, Baztandarren eritzia kontuan hartu gabe. Era berean, EH Bilduk uste du proiektua onartzeak eragina duela babestutako habitat eta espezietan, eta Baztango larre tradizionaletan.
Ofa hotxa, Adolfo Araiz. Eta Nafarroan gabiltzala, Nafarroako erresidentzietako langileek 21. greba eguna dute gaurkoa, Nafarroako hitzarmen propioaren alde ari dira borrokan. Elak greba egin du patronalaren blokea usteko zahar-egoitzen hitzarmenaren negoziazioan. Sektoreko 21. greba egunean, langileak Nafarroako Berdintasunerako Institutuaren parean mobilizatu dira Nafarroako erresidentzietako lehen hitzarmena eskatzeko. Elak inplikazio handiagoa eskatu dio Nafarroako gobernuari lan baldintzak eta zerbitzuaren kalitatea hobetzeko. Eta irmo kritikatu du gutxieneko zerbitzuekin langile gehiago egotea, greba egun batean langilean oporrak edo bajak batera gertatzen direnean baino. Izaigu janda egoitzen arduradunak testuinguruan kokatu gaitu. 2021ko maiatzan eratu genuen lehen mai sektoriala edo negoziatzailea hitzarmen hau aurrera eramateko eta hitzarmen hau defendatzeko. Momentu horretan aurkeztu genituen sindikatuok gure proposamenak eta bere hortan jarraitze dute patronalek ez dituztelako proposamen hauek onartu. Elak hitzarmen honetarako esartzen dituen aldarrikapen nagusiak 1.582 orduko urteko lanaldia eta 1.500 euroko gutxieneko soldata dira, ratioak hobetzeaz gain. Izan ere lan baldintza horrik gabe ezin da kalitatezko zerbitzurik izan. Aurreko legegintzaldian aho batez alderdi politiko guztiek mozio bat aurrera atera zuten, onartu zuten, esanez hitzarmen honek aurrera egin behar zuela. Orduan, guk bat egiten dugu mozio horrekin, Nafarroko gobernuak formalki esaten duen horrekin, bizitza erdigunean jartzearekin, baina hori gero edukietan trasladatu behar da eta ikusi behar dugu. Eta oraingoz ez dugu ikusi. Erresidentzietako lan baldintzak hobetuko dituen hitzarmena lortzeko, Elak inplikazio handiagoa eskatu dio Nafarroko gobernuari. Izai ofa hotxa. Beraz, Elak berretsi du mobilizazioa eta greba direla Nafarroko erresidentzietako lehen hitzarmenaren negoziazioan aurrera egiteko modu bakarra. Nafarroatik Gipuzkoara egingo dugu salto. Igeldoko toki erakunde txikiari buruzko kontsulta igande honetan egingo da. Edonola ere, igeldotarrek alde zegoretik bozkatu ahal izango dute apirilaren 8-tik 12 bitartean. Udane Arbeo izan du Igeldon, Udane, konta eguzu. Igande honetan igeldotarrak beraien etorkizuna baldintzatuko duen kontsulta baterako deituta daude, planteatuko zaien galdera honako hau da. Ados altzaude Igeldoko toki entitate txikia sortzarekin, erantzun posibleak bai edo ez izango dira eta ezarritako hautetsontzian gutun azal itxi baten barruan sartuko den boto paper batean adiraziko dira erantzun horiek. Bozketa presentziala izango da eta 2024ko apirilaren 14an igande honetan egingo da goizeko 9:00 gaueko 8:00 itsasaurre eraikinean plaza honetan. Toki erakunde txikiak hartuko duen mugaketaren barruan erroldatuta dauden 16 urtetik gorako pertsona guztia daude deituta, hau da, Igeldok dituen 1067 biztanletatik 994. Bozketa amaitutakoa mailak botoen zenbaketa publikoa egingo du eta emaitza zehaztuko du. Aldeko emaitza izanez gero, espedientea Gipuzkoako Foru Aldundira bidaliko da foru dekretu bidez ebatz dezan. Datu xume batzuk ematearren, esan datorren apirilaren 14ean goizeko 9:00 arratsaldeko 8:00 izango da aukera kontsultan parte hartzeko eta lekua itsasaurre izango da Igeldoko plazan bertan. Hor galdera oso sinplea izango da, ados altzaudete edo ados altzaude Igeldoko toki entitate txikia sortzearekin eta aukera bai edo ez esatea. Ostera ingurumen gaietan lurraren defentsan topaketak eta manifestazioa deitu ditu EH Bizirikek larun bat honetan Azpeitian. Azaldu iguzu xetasun gehiago, Dane. Lurraldearen defentsan Euskal Herriko hainbat mugimenduk eta plataformak indarrak batu dituzten natura eta landa ingurunea suntsitzen dituzten makroproiektuen
inposaketari aurre egiteko. Eta hildo horretan larunbat honetarako topaketak eta manifestazio nazionala deitu dituzte Azpeitian. Aldarrikapen nagusiak izango dira instituzioak larrialdi ekologikoaren aurrean hartzen ari diren neurriak salatzea, bestalde larrialdi ekologikoaren aurrean natur baliabideen suntsiketa sistematikoa salatzea, eta azkenik eredu ekonomikoaren ondorioz bizi dugun hondamendi ekologiko eta soziala salatzea. Lurraren defentsa abiapuntu Euskal Herriko hainbat herri mugimendu eta plataforma ezberdinek indarra ezagutzak eta ekintzak batu eta Euskal Herria bizirik sarea sortu zuten. Natura eta landa ingurunean eragiten dituzten makroproiektu andanaren inposaketari aurre egiteko. Bada hurrengo hitzordua larunbatean dute Azpeitian. Apirilaren 13an manifestazio nazionala deitu dute. Egun berean lurraren defentsan diharduten talden eta jenden artean topaketa bat egingo da. Euskal Herria bizirik sarean helburu bat partekatzen dute. Ingurune naturalaren babesa, trantsizio energetiko deszentralizatu eta kudeaketa komunitarioaren defentsa, landa eremu bizi eta funtzionala bermatzea, planetaren muga biofisikoa gainditu gabe baliabide naturalen aprobetxamenduaren unibertsaltasuna, lankidetza, ondasun komunen zaintza eta erabakigunen deszentralizazioa ezaugarri izango dituen gizarte baten alde aritzea. Ildo horretan egun osoko egitaraua prestatu dute Azpeitian larunbaterako. Goizean tailerrak, eguerdian mai ingurua, ondotik bazkaria eta arratsaldean 6etan manifestazioa. Antolatzaileek azpimarratu dutenez arreta berezia jarri dute Euskal Herrian gaur daño iraun duten ekosistema natural eta soziale babesean, defentsan eta kontserbazioan. Gauzak horrela manifestazioan salatuko dituzte besteak beste instituzioak larrialdi ekologikoaren aurren hartzen ari diren neurriak, larrialdi ekologikoaren aurren natur baliabideen suntsiketa sistematikoa eta eredu ekonomikoaren ondorioz bizi dugun hondamendi ekologiko eta soziala. Bada Gipuzkoako energia pobreziaren inguruko datuak argitaratu dituzte eta badirudi hoberantz egin dutela datuok, ez da udane? Energia pobrezia murriztu eginda Gipuzkoan, baina oraindik ere desberdintasunak badaude. 2022ko energia pobreziaren datuen arabera, pobrezia energetikoaren atalasea 3 puntu jaitsi da Gipuzkoan 2017ko 21,5-etik 2022ko 18,4. Etxe bizitzetan temperatura egokia mantentzeko zailtasunak dituzten. Etxeen kopuruak behera egin du 2017an 9,9 izatetik 2022an 5,9 izatera igaro baita. Hala ere 55.000 etxe bizitzak eta 108.000 pertsonak arazoak dituzte beren etxeak bero mantentzeko. Diru sarrerarekiko gehiegizko energia gastua duten etxekoen unitateen kopuruak ere behera egin du. Beherakadaren ondorioz iaz 700 etxek eta 6.000 pertsona inguruk dagoeneko ez dute gehiegizko energia gasturik beren diru sarrerei dagokionez. Entzun dezagun jarraian Jose Ignacio Asensio jasangarritasun diputatua energia pobrezia zer baldintzatzen duen azaldu baitu. Pobrezia energetikoan izandako goraberak honako hauetaz egon dira baldintzatuta. Lehenik eta behin, 2020 garren urtean hasitako pandemiaren ondorioz eman zen susperraldi sanitario, ekonomiko eta soziala. Bigarren, Ukrainako gerraren eta ekialde hurbileko gatazken eragina eta horrek mundu mailako ekonomian dakarren krisi geopolitikoa. Hirugarren, inflazioaren igoera, erregaien eta elikagaien prezioen igoera eta oinarrizko zerbitzuak eskuratzeko kostu handigoa. Laugarren, Espainiako gobernuak hartutako neurriak. Krisi energetikoaren eraginez, hainbat gizarte neurri abian jarri ziren. Gipuzkoako energia pobreziaren datuetatik nazioartera goaz klima larrialdiaren inguruko berrietara. Estrasburgok Suitzari egotzi dio klima larrialdiaren aurka behar beste ez egitea. Adineko emakume talde baten salaketari erantzunez giza eskubideen Europako auzitegiak ebatzi du Suitzak giza eskubideak urratu dituela. Europako beste herrialdeek auzi horretan hartutako politikei ere eragin diezaiek erabakiak.
izanen da, 40 urte eta gero bihar aterako da Gabarra Bilboko itsasadarrera Atletikek larunbatean irabazitako Espainiako kopa ospatzeko. Eta nola ez, jarraipena egingo diogu ospakizunari gurean, 11 telebistan ez galdu. Jarraitu Gabarraren ospakizuna zuzenean hemen 11 telebistan. Ostegunean 5:00 aurrera Atletiken kopako garaipenaren ospakizunaren saio berezia emitituko dugu hemen. Gabarrako zuzeneko seinalea eskainiz eta arratsalde osoan zehar zuzeneko konexioak ere egingo ditugu bertako giroa zuen etxetaraino iristeko. Ez galdu Gabarraren irtera historikoa hemen 11an. Kaletan barrena izan da gaur Paul lankidea kopako finala zerriak duen iritzia jasotzeko. Ea zer dioten? Atletikek apirilaren 6an Real Mallorcaren aurka kopako finala irabazi ostean gaur Bilboko kaletan barrena ibiliko gara bihar apiriak 11 Gabarrako ospakizunari buruz galdezka. Bueno, nire kasuan, etxetik ikusen nuen nire aitarekin finala eta, partidaren ia denbora osoan nahiko nervioso ez geuden oso tranquil eta penaltietan nahiko urduritasuna eta beldurra, baina azkenean bagenekien oso ondo irabaziko genuela, naiz eta asko sufritu. Ni Sevillan egon nintzen. Ni nire herrian egon nintzen. Super emocionantea, pilo bat gente, baina oso ambiente ona eta oso pozik. Uste nuen jende gehiago egongo zela, baina ondo, jende gehiago zegoen Sevillan orduan, ondo hemen. Ondo, zegoen gente, baina hola agobia utaz nintzen zentu momentu baten bez, gehiago emozioa jentea zegoelako giro bardinan sartunde, baina pozik, emozionante, ez nagoen hola agobiorik ez eze sentidu. Nik uste dut, batez behin, interesgarriena izan zen nola tokiko jendea eta kanpokoa geu, giro apropos baten egon ginen, ez da? Oso gustora bai bata bai bestiek. Naiz eta beti hainbeste jende dana batera, etortzieleku batera, eguneroko erritmoa apurtzen da. Azkenean hori, olako ez, ospakizun batek, festa gira bultzatzen dago, eta azkenean naizak jende gehiago de gutxi egon beti danoak ospatzeko gogoa eta ondo pasatzeko gogoa. Nik uste dut, eske klaro, 40 urte azkenetatik, gogo handiak baina izugarriak. Nire ustez, guztiok emango dugu gure birikiak, hor a pleno pulmon. Joango gara lagunekin, eta izan digute jende asko egongo dela orduan, goizeko 11etan edo egongo gara hemendik, eta berzeran jendearekin eta baina ez dakigu. Neuk uste dut guztion jai bat, ez da? Neuk uste dut komunitatearen eta nortasunaren eta pertenentziaren sentimendu hori nolabait azpimarratzeko oportunidade ederra, eta alde horretatik naiz eta eguneroko normaltasun hori nolabait eten egingo dela, nik uste dut aukera polita, benetako polita dela ospatzeko guztion artean. Pio bat jentegaz, baina oso egun alaia. Ingo dago eguzkia, ingo da Bilbo jentez beteta, danok kamisetagaz jantzita eta emozionantea oso pozik, niko goekin. Azkenean ematen dut dana dagoela gure aldez, gure aldi ona, jendea, baina egia da, nik esaten dut pixka eta agobiantia izango dela, ez? Bertan egon arte indiok ezin dut esan ezer, baina hori. Hainbeste jende espera da ondo pasako dugula eta, espera dut dana ez ondo ateratzea.
Talde txurigorriaren titularrari segika Atletiken gizonezkoen taldeko jokalariek Bilboko kaleak piztu dituzte Villa Libreren elektrotxarangarekin. Batera, ertzaintzak txosten erekidie hau dela eta 4 jokalariri jakinarazi gabe bilkura bat egiteagatik. Vamos Athletic Club, y estos son los campeones. Vamos Athletic Club. Kultura gaietan Koldo Otamendi musika zuzenean saioko aurkezlea dugu gurean. Zein izango da aste honetako musika zuzeneko saioko musika taldea? Musika zuzenean telebista saioak 250 saio betetzen ditu aste honetan. Duela 7 urte abiatu genuen abentura hau, eta orain 7 urte geroago hemen jarraitzen dugu, 11 telebistako pantailetan. 250 saio hauetan 300 elkarrizketa baino gehiago egin ditugu. Euskal Herria zeharkatu dugu goitik bera, ezker eskuin. Errepidea hartu eta gure furgoneta zaharrean kilometroak erre ditugu. Baionan izan gara, Maulen, Tafaian, Zizur Nagusian, Hernanin Bermeon edo Elorrixon. Guztietan, musika talde berrien bila. Disko berrien inguruan aritu izan gara luze eta zabal, musika talde eta bakarlariekin. Eta gertutik ezagutu ditugu disko bakoitzaren ezaugarriak. Musikalki anitza eta koloretsua izan da gure saioa, Euskal Herriko musika estena denaren parekoa. Hip-hop doinuetatik hardcore basatira egin dugu bidai. Reggaea, rapa, punka, rocka eta doinu elektronikoetan sakonduz. Musika talde berrietatik dagoeneko bide bat egina baduten musika talde esanguratsuetara joan gara. Bakoitzari behar izan duen tartea emanez. 250 saio hauetan 300 entsegu lokal baino gehiago bisitatu ditugu. Hori da gure eremu naturala, entsegu lokalak. Horiek dira eta taldeen gotorlekuak. Saio berezionetarako eduki bereziak prestatu ditugu. Bilduma bat osatu dugu, 7 urte hauek eman dutenarekin. Azken finean egin dugunaren lagin txiki bat ikusteko aukera izango duzue biharko saioan. Ezinezkoa da erabat 7 urte hauetan egindako elkarrizketa guztiak ordu erdiko saio batean biltzea. Baino saiatu gara eta hoietako asko eta asko ikusteko aukera izango duzue formato txikian. Era berean, hitzbitan atalak ere toki berezia izango du. Atal garrantzitsua bilakatu da galdetegia gure saioetan. Musikaria gertutik ezagutzeko aukera ematen du atal honek. Eta kasu honetan, musikari askoren gustoko taldea ezagutzeko aukera izango dugu hitzbitan berezi batean. Ez da faltako zuzeneko musika, eta bidorretan entsegu lokaletan grabatu ditugun zenbait kantu ere entzuteko aukera izango da. Hori guztia eta gehiago, osteguneko musika zuzenean saio berezian, eta datorren astean, eduki berriekin, musika zuzenean telebista saioaren 251. atala. Eskerrik asko Koldo eta musikaz gabiltzala, ezin aipatu gabe utzi Araba Euskarazen edizio berriak baduela bestia E-Mertxe taldeak sortua muga ezina izango da zalantzarik gabe. E-Mertxe taldeak soinu banda jarriko dio 2024ko Araba Euskarazi. Muga ezin abestia konposatu dute Oiondarrek, aurtengo edizioaren leloari jarraituz. Oiongo San Bizente ikastolako komunitatearen aniztasuna eta elkartasuna islatzea bilatu du taldeak. Ikastola honen proiektuaren alde izango da hain zuzen, aurtengo Araba Euskaraz ekitaldea. Bertako irakasle, ikasle eta gurasoek hartu dute parte Lander Etxedonak zuzendutako bideoklipan E-Mertxeko kideekin batera. Ikastolaren ikasle hoiak dira musikariak proiektua ilusio bereziarekin hartu dutelarik. Bi alderdi ikusi genituela, bat oso ona noski zela gure ilusioa, bai ikasle hoiak garelako,
herrikoak bertakoak eta proiektua gustatzen zaigulako eta berarekin bat egiten dugulako eta bestetik zegoen presioa, ez da? Hainbeste urte bai ikasle, nire kasuan ere irakasle azkenengo urte hauetan presioa bazegoen. 2024ko Araba Euskaraz Olarizuko zelaietan ospatuko da ekainaren 16an Mugaezin lelopean eta Mertxe taldearen soinuekin. Herriko ikastola, izaera zautxitzailea izan dena, bere ikasleak izandako ume bezala, euskaraz abestearen motiboa, eskualdeko birikabiziak, nortasunean arrotasunez jantzia, Mugaezin Araban euskara, mugimendu etengabean, maztiartean jaiotako ekiloreak, oionen du bere etxea. Mugaezin Araban euskara, mugimendu etengabean, maztiartean jaiotako ekiloreak, oionen du bere etxea. Gure hizkuntzaren inguruko ekimenak inporta zaizkigun puntuetako bat badira, eta ez dira gutxi izan gaur arte Euskal Herrian euskaraz mugimenduak euskararen defentsan egin dituen ekimenak. Oraingoan euskaldunen arrotze astea deitu du apirilaren 22tik 28ra. Ekimena hitz egiteko gurekin dugu Intza Gurrutxaga Aloidi, Euskal Herrian euskarazeko kidea. Kaixo Intza? Kaixo, arratsaldeon. Hasteko, esan bezala ez dira gutxi euskararen alde egin dituzuen ekimenak, oraingoan euskaldunen arrotze astea antolatu duzue, euskaldunok arrotu egin behar garela uste duzue? Bai, helburu horrekin jarri dugu abian egitasmo hau, apur bat da Euskal Herri osoko euskaltzalei begira, eta helburua da hori, kolektiboki euskaldunok arrotzea, eta euskaren aldeko aldarri desberdinak kalera ateratzea, eta lehen garai batean egiten ziren Euskal Herrian euskarazetik egin izan ziren ezabaketa egunak edo ezabaketa asteak, eta oraingo honetan apur bat markoa zabaldu nahi izan dugu, eta ezabaketetatik haratago proposatzen ditugu euskaltzale bakoitzaren irudimenaren arabera egin daitezkela ezabaketak, kantu jirak, poteo musikatuak, performancen bat, ekintza simbolikoren bat, beraz, pixka bat kolektiboki arrotze hori da bilatzen duguna. Kolektiboki, arrotzeko asmoz sortu da beraz ekimen hau. Esan duzu bezale, ezabatze astea ez dela gaur egun, oraingo kontua, baizik eta lehendik ere antolatzen zirela horrelako ekimenak, baina egoera aldatu da, nola dago euskararen aldeko borroka gaur egun? Guri dagokigune Euskal Herrian euskarazetik kaleak astintzea da. Herri eragile, herri mugimendu bat gara. Ikusi da korrikarekin badagoela herri gogo bat, badagoela euskaren alde egiteko nahia, eta beraz jakin beharko dugu ahalik eta tekla egokienean klikatzen, pixka bat herri gogo hori dena ekintzetara aktibatzeko eta hori herri mugimenduetatik euskaren aldeko aldarrikapenak egiteko ondoren instituzioetatik aldarri horiei erantzuteko presioa egin ahal izateko. Esan bezala, apirilaren 22tik 28ra antolatu duzue Euskaldunen arrotzea astea. Lehen ere esan duzu, adibidez, ekintzaren bat egingo duzuela, kolektiboki, zer egingo duzu zehazki?
Bai, gu ari gara 5 ekintza nazional prestatu ditugu, Euskal Herrian euskarazetik, baina, gero dei egiten duguna da, bakoitzak tokian toki borroka desberdinak edo aldarri desberdinak piztea, eta egon gara gazte mugimendu desberdinekin, edo euskara taldeekin, pixka bat saiatu nahian, norberak bere eremutik topa ditzakeen aldarrikapen horiek identifikatzeko, bilaketa hori egiteko horretan hastea, eta gertuen geratzen zaion aldarri hori egitea. Esaterako izan daiteke, mediku euskaldunik ez badago herrian, horren aldeko aldarri bat egitea. Pixka bat tokiko borroka horiek aktibatzea da asmoa. Tokian tokiko aldarrikapena. Bai, barkatu. Bai, beraz, esan nahi nuena da, beraz ez dago definituta erabat zer egingo den, hori, Euskal Herrian euskarazetik 5 ekintza nazional bermatuko ditugula, baina ondoren, pixka bat, herritarren erantzunaren arabera izango da, zer egingo den. Informazio gehiagorako zuen sare sozialetan ikus dezakegu, ezta? Barkatu? Informazio gehiagorako zuen sare sozialak jarraitu daitezke orduan, ezta? Bai, hori da, jarraituko dugu informazio desberdina ematen. Ondoren ez dut aipatu, baina atera du, arrotu Euskaraz ta Harro, Euskaraz ta Harro traola atera dugu, eta beraz, norbaitek ekintzaren bat egiten baldin badu, eta partekatu, gustatuko litzaiguke partekatzea gurekin, eta beraz, Euskaraz ta Harro lelo edo traola hori erabiliz, sare sozialetatik edo bestelako bideetatik, helarazi diezaguten, dei egiten dugu horretara. Osongi, Euskararen aldeko ekintza parta baita sare sozialetan ere azkenik, zer esango zenieke ikusten gaituzten ikuslei? Animatu daitezela era batera edo beste batera parte hartzen, Euskaldunon arrotze aste honetan, izan daiteke ekintza nazional horietara batuz, horien berri emango dugu sare sozialetatik noski, eta bestela, tokian toki, inguruan dituzuen euskara hizkuntza gutxitua da, eta non nahi topa ditzakegu egunero oztopoak euskaraz bizitzeko. Beraz, horiei aurre egiteko, borroka bat piztea, aldarriak egitea, eta saretze horretan ahaleginak egitea. Horrela, amaiera emango diogu elkarrizketari eskerrik asko Intza Gurrutxaga, Euskal Herrian euskaraz kantolaturiko Euskaldunen arrotze astea aurkezteagatik, segi euskararen aldeko borrokan. Eskerrik asko zuei. Eta literaturari begira, liburuaren nazioarteko eguna ospatzen da apirilaren 23an, hau dela eta literaturarekin lotutako programazioa antolatu du Gasteizko Udalaren liburutegi sareak. Idazle eta herritarren arteko topaketak burutuko dira Gasteizen aurtengo liburu egunak ekimenarekin. Apirilaren 23an ospatuko den nazioarteko liburuaren egunaren inguruan, hainbat jarduera antolatuko dira hilaren 15 eta 26 bitartean. Karmele Jaio, Jon Artano edota Antonio Altarriba bezalako egileak Goiuri Jauregian egongo dira euren lanak aurkezten. Nazioarteko liburuaren egunean gainera, literatura, musika eta artea uztartuko duen ikuskizuna izango dugu. Patxi Zubizarreta, Felipe Barandiaran, Peio Ramirez eta Mintxo Zemillanen eskutik. Egileekin topaketak ez ezik, gune tematikoak aurkitu ahal izango ditugu Gasteizko 13 liburutegitan. Zientzia, komikiak edota sukaldaritzari buruzko gune tematikoak sortuko dira. Liburutegiak, liburuz betetako espazioa baino gehiago direla ikustarazteko. Leer es evadirnos, leer es entretenernos, leer es socializar, en fin, despierta nuestra imaginación, despierta y libera nuestras emociones, nos hace más libres, leer nos hace más libres, yo diría que nos hace más inteligentes. 2024ko liburu egunak ekimena apirilaren 15ean hasiko da Ignacio Martínez de Pison idazlearen hitzaldiarekin, eta 26an bukatuko da Jon Artanoren Juana lanari buruzko jarduerarekin. Ekimenari buruzko informazio guztia Bibliogasteiz webgunean aurkitu daiteke. Jaio Lertxundi artista bisualaren azken proiektua ikusgai da Ziudadelan, Mari Lamiak eta Basoko Aztarnak erakusketa maiatzaren 12 arte egongo da ikusgai. Jaio Lertxundi artista bisualak
ama naturaren besoetan murgiltzeko gonbitea luzatu du Ziudadelako labean duen erakusketan. Mari Lamiak eta Basoko aztarnak erakusketa maiatzaren 12 arte egonen da ikusgai. Lertxundik 2019an iratiko oianean hartu zituen naturako estenak biltzen dituzten 7 argazki eta irudi biltzen ditu erakusketak. Horra abiatu zen azken urteetako artista bisual honen bidea markatu duen proiektua. Bide esperimental bat da, non natura ikonografiko eta mitologiko batekin jolasten baita, Lamien eta Mariren aztarnak bilatuz. Lasaitasunera gonbidatzen duten eta ikuslea unibertso magiko batera eramaten duten argazkien bidez egiten du. Inigo Gomez, udaleko kultura lorreko zuzendariak, erakusketaren ezaugarriak kontatu dizkigu. Erakusketa justo Mari eta Lamiak eta Basoaren aztarnak izenburua dauka, eta justo hainbat margonanetan edo argazkietan ikusi ditzakegu baso horien aztarnak. Adibidez, justo hemen daukagu Lami bat, Jaiok izendatu duen Lami bat, eta hemen justo argazki bat da, baina justo izpilu egiten du simetrikoki, eta ikusi dezakegu nola natura hortik atera dezakegula Lami irudi hori, ez? Eta horrez gain, justo ikusi dezakegu hainbat enbor, zuaitz, edota osto, eta horrez gain bestelako ikusentzunezku daude. Beraz, naturak eskaintzen eta ezkutatzen duen guztiari keinu txikiak eginez, Jaio Lertxundik kontzientzia sozial bat sortu nahi du, lurrari dagokion lekua itzuliko diona. Heldu gara amaierara, hauek izan dira gaur-gaurkoz jaso ditugun albisteak, bestela ere badakizue sartu 11.eus atarian edo kuskuxiatu gure sare sozialak. Setkin taldearen Noizart abestia da entzungo duzuena orain, arratsalde ona pasa. Arratsalde.